eta mila esker, eta zorionak, egia esan zorionak, goizean entzundako jarduna benetan interesanteak izan direlako, eta gainera, esango nuke, hemen oso gremiokoak bildu zaretela, baina gremiotik kanpoko jendearen zatere oso interesgarriak zirela gaur hemen entzundakoak. Beraz zorionak, jardunaldi interesgarri hauek antolatzeagatik, urte hauetan egin duzuen lanarengatik, eta eskerrak bereziki Maite Aiarrari, bere insistentziari esker, hemen nagoelako, eta eskerrak jarritako konfiantzarengatik eta batez ere inkonstientziarengatik. Bueno, gaurko saio bizatitan, lehenik Maitek esan duen bezala, nire azkeneko tesiaren inguruan izango dizuet, egindako ikerketaren inguruan, baina gero bukaeran euskaren inguruko hausnarketa batzuk konpartitu nahiko nituzke zuekik. Baina horri ekin baino lehen banuen puntu bat, niri zuen erakundean beti, atentzioa eman didana, eta da izena. Bai, izena. Osasungoa Euskalduntzeko elkargoa, baina izen hori da, benetan izen triunfalista da. Izen motibagarria, indar emailea. Orduan, nik beti entzuten duenean, sartzea zaitorrelako gogo bat, ez zoi ez. Eta orduan proposatu behar nizuen himno bat. Letra gaina oso erresa da, letra da OE. Edo zeinek ikas dezake, eta izango letra OE, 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 OE. Ez? OE, OE. Bida, denok, Ruperrek esaten zuen bezala, bakigu Euskaldun izatea zeinek eza den, eta hori bakigu goizetan batzutan esnatu berriro ere izango dugu bileran bat, izango du ez da gizan. Goizean esnatzen zaretenean, abaildutan, ekatuta, pentsatzen duzuenen berriro beston bat, dutxa azpian, etxeko guztiek, bizilagun guztiek entzuteko moduan, bueno, ikusten duzue, ez, indarre mangarria da, ez? Nik uste honek erantzuten diola neurri batean unda Álvaro Sada, joan da, pena, nik uste berak erantzuten ziola gaur goizean planteatuen galderari, ez? Osasun arloko langileok nor zaintzen gaitu. Bueno, hor, erantzun asko litezke, baina bat izan litek ere autoestima lantzea eta automotivazioa, ez? Egia da, bere izenburua irakurri nuenean pentsatu nuela. Ze polita, hau korapilo bat asmatzeko. Beira, osasun arloko langileok nor zaintzen gaitu, zaintzaileak zaintzen ez dituen zaintza zentzudunak, ez ditu zainduko zaintza zentzuzkorik gabeko zainduak dituzten zaintzaileak. Errepikatu mesedez? Orduan, balio zuen, iruditza zait, bueno, eta egia zen, nik ez dakit inor zaintzen zaituzteten, baina konpaik zaindu ezazue zuen burua, hori bai. Gero, ematen zuen, galdera horri erantzunez, Patxi Gaztelumendik beste erantzun posible bat emate zuela, eta nik irakurri nuen, ibili mugitu irakurri, zaindu azken finean, eta zalantza sortu zitean. Bai, ibili mugitu irakurri, bale. Baina planteamendua zein da, ibili, mugitu, irakurri, edo ni onero bidegorrian ibiltzen naiz, eta zuen, ibili, mugitu, eta irakurri dana batera egiten malimea zu, posterraren kontra zuaz, beraz, nik, karo, atzo ez nuen entzuterik izan, eta duda hori sortu zitzaidan. Bueno, eta gero atentzia eman didan beste poster bateko izenburua, ez dakit hemen zaudeten egileak, baina oso polita da ez, nork dauka zahar etxeetako ardura? Zure alda, oida, ara, nagusi askoren astoa gozeak hil. Ze ona, baina, zahar etxeetako ardura jarri beharrean beste gauza asko jarritare horrek balia du, zuek pentsatu, nork dauka ardura? Asto askoren, ez? Nagusi askoren astoa, gozeak hil. Hor jartzen balin badugu nor dauka munduaren ardura, nor dauka euskeran ardura, nor dauka, ez? Nagusi askoren astoa, gozeak hil. Egia da gero, nagusi asko batzutan txarra, baina nagusi bakarra batzutan ere, ez da hobea izaten. Baina, bueno, tira, hau sarrera laburronen ondoren, joango naiz urte
asko eman dizkit, ni berez soziolinguista naiz, baina baitut afizioak eta patologia klinikoen inguruko afizio bat ere badut, txikitatik, eta orduan okurritu zitzaian horrelako ikerketa bat egitea, eta izenburu jarri nion. Euskal Herritarren patologia linguistiko nagusien sintomatologia eta deskribapen zientifikoa eta bereuek gainditzeko terapiak, farmakoak eta posologia, 2 puntu egoeraren diagnostikoa, ondorio nagusiak eta proposamenak. Bien, hori da gaur aurkeztuko dizudana. Ez duzu sinistuko, baina aipatuko ditudan kaso guztiak errealitatean gertatutakoak dira. Ikerketa honen lehen ondorio nagusietako bat izan da mundu guzti hartuta, mundu guztiko herritarrak hartuta, mundu guztiko herritarrak 2 multzotan sailkatu litezke. Euskaldunak eta erdaldunak. Ditugun datuen arabera, badirudi nahiko frogatuta dagoela, kuantitatiboki bederen erdaldunak, euskaldunak baino gehiago direla. Gero badago, 3. multzo batzuetan azaltzen da, inkesta soziolinguistikoetan eta horrela, eta dia, ia euskaldunak. Hau da, nahi eta ezinaren limboan galduta dauden harinaiztar kronikoak. Baina egia da, inori galdetuta zer den, inork ez du erantzuten, ni ia euskalduna, naiz? Nik ezingo nuke loik egin inork esango bale, zu ia euskalduna zara. Zein behar da ba, euskalduna, ia hori galtzeko, zer egin behar da. Egunean behineko 10 erantzunako 30 segundu azpitek asmatu. Urrengo korrikan 1 kilometro egin. Nor maindire santua. Dana, goiti bera ikasi. Noka eta toka formetan ere. Nik uste hori konpondu behar dugula. Zer, badago beste alternatiba bat, oraindik ere okerragoa dena, eta da, ia euskaldun esan berrian, euskaldu pasiboak. Zu pasiboa zara, jode. Egunero, 2 ordu euskara ikasten, eta gaina ni pasiboa naiz. Bueno, hor badaukagu lio bat, konpondu behar duguna, segia da gero, horregatik jenden bat hortxe daukagula, erdi frustratuta, eta ja, iristen dianian euskalduni izatera, batzuk ez dakite zer egin, eta zeirren beharko lukete, oe, kantatu. Baina, gehiagin luzatuko patologia linguistikotara pasako naiz. Gaur batzuk ekarri ditut, batzuk zuen ofizioarekin zerikusia dutenak, zuzenean, eta baita zuen gandik jasotako kasu batzuk ere. Ez luzatzeko, esan diate aurreko maingurutik demora pixkat gelditu zaidala, eta, lasaion, lauetarako bukatuko dugu. Orduan, patologia linguistikoak, erdaldunen artekoak, ia euskaldunen artekoak, eta euskaldunen artekoak, horiek banatuko ditugu. Erdaldunen arteko patologia linguistiko 3 ekarri ditut, eta hasteko bat Nafarroan garrantzi berezia izan duena. Eta dia, baskofilia militantiz daukatenak. Hauek, laizten ikusiko ditugu, bete-betian. Hau dia, euskerarik ezagite, baina askotan izterditan ikusiko dituzue, korrikan 50 kilometro itatik datozelako, Nafarroan jezen 40 buelta maten dituztelako, Euskal Publikoaren festa gora eta bera biltzen direlako, manifarik ez dute galtzen. Batzuk, txikitatik jasanteko malformazio genetiko baten ondorioz, esaldi guztiak hasten dituzte kaixo hitzarekin, edo bukatzen dituzte agur hitzarekin. Uste dut hor posologia mailan mintzalagutina pitin bat beharko luketela gehien zuenek. Adibide batzuk jartzearren, duela urte batzuk, garestik deitu ziaten Euskari buruzko hitzaldi bat emateko erderaz, dantxe zuen, lehenengo hilaran, biatxon. Eta hola, izketan hasien, eta nungo hasien, eta ziraukeikoak ziren, eta hombre, ziraukita, eta con el euskera ¿qué tal andamos? Eta esan zieten, nosotros, cahuensos, llevamos 5 años en AECA, ahí, todos los días, siempre en el primer nivel, pero me cago en sos, ahí que está. Joder, hauek bai meritua. Bueno, hauek eta beren irakasleek, Beste kasu bat, Carlosen herrian oiartzunen, hor bada oso bat erdaldun xaua, eta hango amona batik gertatu mentzitzaion, Gabonetan, umiak kantari zetozten, tantxe zion zai, biloba nahi zetoriko zen, txerriña jozten, biloba launekin, eta monak esan monagoen ziren, ¡ay, qué bien que habéis venido! A ver si me cantáis esa tan bonita que sabéis, castañas se repartían, castañas se repartían. Bueno, jende hori alde daukagu, eta hori, mintzalagutina pixatekin bigarren pauso bat eman dezake.
Gero badauzkagu, ia Euskaldunen artean, ia Euskaldunen artean baino, barkatu, erdaldunen artean, enorantzia neonatale, jasaten dutenak. A ber, hauek hemen daude, baina urruti daude. Batzuk entzun dute badirela aborigen moduko batzuk, hizkuntza arraro batean itzein dutena, baina inoiz ez dute hoiekin ere kontaktorik izan, praktikamente. Gure laun bati, Bilboko frutadenda batean gertatutakoa sartu zen, eta oso militantea, eta lengua guzak, euskeraz, eta frutadendakoak, euskeraz, no tengo amante, pero mira, si me dices lo que son, la semana que viene te traigo. Bien. Beste kasu oso polit bat, Asisko Menetari gertatu zitzaiona, batzuk gogatuko zareten apartheid ateratzen zuten, eta apartheidekin batera, momentu batean, atera zuten fanzin moduko bat. Gato Baska. Eta orduan, horiek negoziatutatzen koten postetxarekin, bidalketa bat. Esan bidalketa bat gutxean, aldizkari bat. Eta orduan, postetxekoa ikusi duzu, batien, batez, bi zeudela. Urmeta, ze persone. Jun nomentzan, postetxera, eta postetxekoak esan nomentzen, a ber, antratu hain da zehola, bidalketa bat gutxean, aldizkari bat, eta han bi zeudela. Eta orduan, Asisko esan nomentzen, no, pero es una revista, no, aquí hay dos. Entonces, no, pero es que esto, Gato Baska, en euskera quiere decir suplemento central. Ya sabes que el orden cambian en euskera, entonces gato es central y vasca es suplemento. Eta bertakoak esan no mención, me cago en la leche. No me estarás engañando, porque tengo un primo en Alsasua que sabe euskera, le voy a preguntar. Bueno, jarraitu zuten eta etzieten gehiago kobratu. Hoiek, nik uste kasu batzuetan euskaraz eta mina pixka batekin urbilduko genituzkela. Eta uste hor badukagula lana jende guztiak gehiago urbiltzeko eta ez usatzeko. Zegero baditugu beste batzuk. Eta horiek dira baskefobia beligerantiz. Tipologia oso arriskutsua. Hemen Nafarroan ondo ezautzen dituzue guk ere baditugu horrelakoak. Hauek daukate gauza bat. Kalean dihoaztenean, zuk ez dezu nabaitzen. Normalak dirudite. Ila gu bezelakoak dirudite. Zuk ez dakizu zein den. Baina, euskeraz azten bali mazara bereiekin, nabaritzen duzu kolorea aldatu egiten zaia, lepoko zaina tinkatu egiten zaie, batzuk hola pikorrak azaltzen zaizkia aurpegian, eta batzuk karraxi egiten dute, mea blauen basko! Farmazia batian gertatutakoa. Bueno, bai gertatzen dira horrelako farmazietan, gure laun bat, sartu zen, eta bertakoak, buenos días, ¿qué quiere? Aspirinak. Aspirinak axabat. ¿Qué me dices? Aspirinak. Aspirinas, joder, me lo podías haber dicho bien. Entonces, joder, pues no es tan difícil de entender. Aspirinak, ¿no? Eta botikariaren senarra, antxe zeola, aldamenean zeukan lagunari. No, si aquí al final vamos a terminar hablando árabe. Bueno, gehiago atera genitzake, baina utziko ditugu pixat erdaldunen patologia batera, eta pasako gara ia euskaldunen patologia. Ia euskaldun, ez daukagu termino gokirik, pena da, baina ez daukagu. Multzo hontan, pixate limboan daukagun multzo hontan, badago patologia bat oso kuriosoa, eta da ergatibofobia. Bai, euskara duen, euskarak duen zailtasunik haundienetako bat K letra hori da. Kakastutako hizkuntza bat daukagu, eta asko kostatako koska da askorentzat, K hori bere lekuan jartzen ikasteak. Eta behin ikasi eta gero, askok erakutsi nahi dute, eta ahal duten leku guztietan jarrik dituzte K guztiak. Bien. Hauentzako egia da ondo litzatekela kakari nau pixat gainditzeko K vitamina batzuk hartzea. Hau gertatu zen Bakaikuko barnetegian, ikasleak bazkaltzen ari ziren,
eta batek besteari esan zion, zopa, ari ziren, eta batek besteari esan zion, zopa hau ondo daki, Eta aldamerekoak erantzun, hori gaizki dago, ondo dago, zopa honek ondo daki. Gero, multzo honetan dagoen beste patologia bat da kalkomania. Bueno, bereik ez daukate kulparik beren eremuetan, euskara hitz egiten zuen azken hiztuna Newtonek gravitatea asmatu baino lehenin balima zen. Eta egia da, referentzia guzti dituztela inguruan, eta sekulako saiakera inarren, erderen kalkoak hartzen dituztela. Egia da hori mintzatolin, pizia batekin sendatu litekela, baina, gauza hauek gertatzen dira. Baita gure inguruetan ere, hau, ehorztetxean gertatutako bi kaso. Zango izkizuet, bat joan zen, eta, gure laun bat zen, amaizitzaian, eta, launa agurtzera joan zenean, esan zion, eseritzen dut, Lo siento. Okerragoak ere zautu ditugu, eta ez bakarrik euskaraz etzekitelako, baizik eta momentuaren larritasunagatik, zorionak, esaten dut, oso momento impresionanteak dira horiek. Horrelakoak euskaltegietan asko gertatzen dira, guatzen naiz gure laun bati, nola ikasle batek aldetzen zion, Anderino, nola esaten da euskeraz alas? Eta esan zion, egoak, ez hori badakit. Nik nahi dut alas 4, alas 5, ez? Horrelakoak gertatzen dira, eta, en fin, hor, gehiago ere aipatu liteke, baina guen, urbildu gaitezen. Oekideok hemen danak euskalduna gara, eta gure artean ere badira patologia linguistikoak. Bat, gure artean denok, gutxi edo gehiago, nozitzen dugunak. Denok gara xuxen maniako represiboak. Inoroik ez daki noiz txertatu ziguten virus hori. Baina denok, edo gehienok, daukagu virus hori gure ADN-ean txertatuta. Eta nahi edo ez nahi, gustatzen zaigu, idatzi guztietan, eta besteen esanetan, akatsa nun dagoen aurkitzea. Denoi gustatzen zaigu. Are gehiago, ez da normala, oso gutxitan gertatzen da, oso kasu arraroak dira, baina horietako batzuk, akatsi gabeko idazkiren bat aurkitzen dutenean, eta oso gutxitan gertatzen da, gaixotu egiten dira. Hau, Osakidetzako mediku batek kontatua, eta esan zian, hau, hemen gertatu zitzaigun, emakume bat, estirpu bat izan da, kriston minakin, ebakuntzara emate zuten, antxe oatilan, kristo bat eginda, eta bizeladore, Euskaldun berri, antxe zijoazen da momentu batean, oatila batetik bestera pasa behartu da, antxe, emakume, eta antxe, zeladoreak esan zion, lasai, emakume, nik zu orain pasako, eta emakumeak, zaitut! Lasaitu gaitezen bizkat, horrelako kasu gazu ere gehiago kontatu genitzake, baina utziko ditu. Gero badago, inkomunikazio non petita, hauek dira euskara eskolan ikasi dutenak, badakite leku urrun batzuetan, oraindik ere gelditzen direla, Asterizen aldean bezala, euskaraz hitz egiten duten horrelako herrixka urrun batzuk, baina normalian eskolako lau hormetatik kanpo ez dute ez asko egiten eta ez asko entzuten, ez? Eta horregatik, hau gertatu zen Bilbon, han parke batean, umea jolasten ari ziren, eta lako batean mutiko batek besteri esan zion, oye, tu padre es andereño? Eta esan zion, no, ¿por qué? Joder, es domingo y te está hablando en euskera. Bueno, gero badago memoria gaindosia. Memoria gaindosia, egin kontu, hemen ere, orain, peajetatik pasatzen, bi ate balin baukazu, peajetatik pasatzen denean, pi egiten du, ez? Bueno, gu baditugu batzuk, adinetik orakuak, frankismoan bizi zutelako, hortxe, Burmuinean txertatuta daukate txip moduko bat. Eta orduan, erakunde ofizialetara hurbiltzen direnean, pi entzuten dute eta hizkuntza aldatzen dira. Hau gertatu zitzaion Txagorritxuko ospitaleko harreran, zegoen Tolosar bati, emakume oso euskaltzalea, euskera txapan erabiltzen dian, hemen euskera zein dezakezu, arigune...
Eta urbildu zitzaion amona heldu bat, eta esan zion, hola, buenos días, vengo a hablar con un doctor. Somatu zen, izangoa, arrasaten gorkoa, nahi bali mazu, euskera zein dezakezu, eta no, por si acaso no. Eta por si acaso no hortan, historia asko dago, denok ondo ezagutzen duguna, eta bueno, pues, oe, egitera bultzatzen gaituena. Bieno, eta ja pixkat bukatzeko imitazione genetikarekin bukatuko nuke, Euskaldunon artean asko gertatzen dana. Bueno, badakizue hor gitzakiak eta tximuek badukagula imitatzeko joera bat, batez ere umeak, baina bueno, alduko ere bai, ez? Eta orduan keinuak, hizkuntzak imitatzen ditugu, eta gero generazioz generazio edo degenerazio transmititzen ditugu zaharretatik gazteenetara. Hizkuntzarekin ere hori gertatzen da, eta hau Mendaroko ospitaleko harreran zegoen emakumeak kontatu zian, eta esan zian, kike hau neri gertatu zait, eta hau pixat lehin motiv bihurtu genuen aurrean heldu kanpainan, ez? Eta esan zian, hau nahi gertatu zitzaidan Zoraluzeko plazan. Zoraluzeko plazan, aurre jolasten, erderaz, eta gurasoakan, kafe hartzen, emakume hau nerviostu egin zen, altxa, eta esan hori zian, bueno, miak! Euskara zein, Eta ume batek, guraso eta era aigea jolasten, Bueno, ikusten duzue, zenbat patologia ditugu. Baukazuelan pixkat, Ez da egiten daukagun, eta guen, hau ja, kendu ingo dut, eta guen, anai bikia azalduko da, Bien. Patologia guztiago dauzkagu. Badago, guantxe irakurtzen ari naiz liburu bat, El Català Tranquil. Nik uste hemen aipatutako gauza batzuetarako badagoela lasaitina behar pitin bat. Poligrafo gorriak utzi, eta itzein dezagun lasaiago, dakigun bezala. Hainbeste garrantzi eman gabe gauza batzuei, hainbeste xuxenketa egin gabe, disfrutatuz gehiago, alai, irribarretsu, eta ez hainbeste hori ez da horrela esaten. Kontuarekin, zuzenketen kontuarekin, badago askotan kontatu duan anekdotat, Muskizeko ama bat etorri zitzean behin, Guraso Erdaldunetzako itzaldi bat eman ondoren, eta esan zian, hola gaina, pixetono misteriotsu batean. Eta, oye, Kike, ¿puedo hablar contigo un poco? Es que tengo una pregunta, te quiero decir, es que no se lo he preguntado nunca a nadie, eta horren esan zian, oye, mira, te quiero preguntar una cosa, yo estoy en quinto nivel en Euskaltegi y esto con el castellano no pasa. ¿Y qué pasa? Entonces, bien, es que con el euskera empiezas a hablar en euskera y nada más abrir la boca, todo el mundo te corrige. Y todo es diferente. Beraz, bueno, batzen pixkat gauzak, lasaitasun pixka batekin hartzera. Eta patologia guzti hauek borrokatzen ari gara, hemendik, eta, bueno, koronavirusaren ondoren zer izan da hemengo galdera, eta Euskalgintzan ere galdera hori bagin diogu gure buruari. Koronavirusak euskara eta euskal komunitateare erasan ditu. Leno Mari Josek egin du galdera, batek eraipatu, bueno, nola eragin du honek. Eta eragina izan du. Eragin nabarmena izan du. Eta hori ikusi dugu esate baterako, hainbat historietan, hemen batzuk azaldu dira. Zenbat ikasle gelditu den euskararekiko kontaktua galduta koronavirusaren eraginaz. Ikusi dugu euskarazko kulturaren egoera prekarioa, ikusi dugu ikusentzunezkoetan daukagun ahuldadea. Ikusi dugu zenbait erakundek zein errez utzi dion euskarari pandemiaren aitzakian horretarako inongo beharrik etzegoenean. Pandemiak bezalako gozak ere erakutsi dizkio eta batzuk onak izan dira ere. Kasu honetan ikustet erakutsi digula ere, badagoela euskal komunitate sendo bat euskararen bizi berritzari eutsi nahi diona zailtasun, eta hori frogatu ahal izan dugu gaina 2 urte hauetan. Esango nuke, 2022 urte hau, eta jardunaldi hauek egitea, eta menzuek ikustea ere posgarria dalde horretatik, orain dela hilabete batzuk, esan genuen, 2022ak izan martzuela euskararen urtea eta kaleak berriro euskaraz errekuperatzeko urtea.
Uste dut, horren zantzuak ere, nabaritzen hasi garela, aurreko ostegunean, Asier Ramondok, korrikaren arduraunak, esate zuen irratiz, kilometro guztiak salduta dituztela, eta inoiz baino lehenago saldu dituztela. Uste, badaukagula desmobilizazio baten ondorioak baditugula, gure korpus soziala ere ahuldu eginda, guk ikusten dugu topagunetik elkarte batzuk ere zen nolako zailtasunez adiren berrindartzen, baina ikusten dugu beste alde batetik ere, badagoela gogo bat ere gauzak berreskuratzeko, beldur hori edo, orduan, niuzet guztion alegina ere behar dugula, eta berraktibazio hori bultzatu behar dugula. Euskaraldia 3. edizioa ere udazkenean etorriko da, gu ja prestatzen ari gara, eta hor fokoa, aurten jarri nahi dugu, argi eta garbi lorpenetan eta konpromisoetan. Eta bai norbanako mailan, bai entitaten mailan, bai erakuneen mailan, Euskaraldian izen ematerekin batera zehaztu zer dan egingo duzuna. Zehaztu, ze aurrera pauso konkretu emango dituzun. Zehaztu, zertarako prometitzezaren ikusteko, hau ez dela kanpaina bat, aldekotasun kanpaina bat, baizik eta ekintza konkretuen bidez, hizkuntza bizi berritze prozesua konkretuki, eta neurri konkretuekin aurrera eramateko ariketa sozial bat baizik, ez? Eta gero, nik uste pandemiak ere garbi erakutsi digula, bidegurutzetik ateratzekotan ezinbestekoak direla, herritarren atxikimendua eta aktibazioa, ezinbestekoa dela instituzio publikoen eta administrazioaren konpromiso sendua eta neurri zehatzak, eta ezinbestekoa dela beste gizarte eragileak ere bide honetan txertatzea eta aurrera eramatea. Erronka hundiak dauzkagu, hori ez dago ez dizkizuet danak esango, denok badakizkigu, baina uste dut badagoela erronka potente badagoela, hezkuntza legea EAen oraintxe ari da eztabaidatzen eta hori atera da, Nafarroan mai gainean daukagun erronka ere bada nola zabaltzen dan euskararen ezagutza herrialde guztian eta iparraldean ere horretan ari dira. Haur eta gazte guztiek euskararen ezagutza bermatzea izan beharko luke, epe motzean lortu beharko genuken, hastapen bide potente bat, eta euskararen universalizazioa zabaltzen joatea. Topalabe taldeak duela urte eta piku kaleratu genuen berrindartu eta jauzi txostena, eta gerion hezkuntzan lanean jarraitzaz aparte, bi lehentasun nagusi jarri beharko genituzkela urrengo belaunaldiari begira. Bata eremu ez formala eta bestea lan mundua. Eremu ez formalean ikusentzunezkoak, aisialdia, alegia, jada euskeraz ulertzen duten eta jada euskeraz dakiten aurre eta gazte hoiei egiten dizkiegun euskentzak euskeraz egitea. Eta uste dut hor, budaletatik aurrera pauso haundiak eman daitezkela, batez ere zenbait ere mutan. Eta gero da lan mundua. Zertarako, ari dira gure, batzuk ni erderaz ikasietakoa naiz, beste generazio eta galaxia batekoa, baina zertarako ikasten dute euskeraz, gero ezingo bali bada lan euskeraz egin. Eran egun, Abadia saria eman zioten, Abadia saria eman zioten Fagor taldeari. Merezi du Josean Alustizak egindako bota zuen pixat espitxa entzutea. Eta gero Jon Sarasuak eta Leiro Karantzak ere gaiaren inguran esan zituztenak. Azken batean, urrengo belaunaldiari begira, lan mundu euskalduntzea izango da segurazki izango dugun belaunaldi erronkarik nagusienetako bat. Eta hor sartzen da administrazioa eta hor sartzen da osasungintza. Eta gaur goizean entzun dugun bezala osasungintzaren garrantzia sekulakoa da. Kuantitatiboki populazio guztia hartzen du osasungintzak, tratuan, zerbitzuaren kalitatean, informazioa jasotzeko hizkuntza ezinbesteko tresna bada, eta gainera horretarako hizkuntza eskubideak dauzkagu. Beraz, hor jauzi bat emateare, eta jauzi hitza, berrindartu eta jauzi hitza erabili balin genuen, izan zan ere ikusten dugulako ez dala aurrera pauso batzuk ematea, baizik eta hemen jauzi bat emateko aukerak badaudela, baldintzak sortzen ari dela, eta hori eman beharko litzatekela, eta hor gelditzen zaizkio, bestelako erronka pila bat, ikusentzunezkoetan dauzkagunak, herritarren aldekotasuna lantzen jarraitu behar dugu, izango nuke bereziki Nafarroan, erabilera onditzea kasu guztietan, eta bar. Eta guk geuk ere, topagunetik indar berritze zantzuak ere nabaritu ditugu, eta azken bola honetan, notizio honak ere izan ditugu. Bat, hemendik gertu, Gaztelu plazan, laba Euskalgunea sortu da,
eta uste dut gure hiri buruzagiaren plaza nagusienean, erdian, ja, hor Euskalgune indartsu bat eukitzeak, baina adierazten dula erdigunera joan nahi dugula, eta erdigunetik zabaltzeko asmoa daukagula. Baina, bueno, hemen laba sortu dan bezala, joan den urtean Baionan Biltxoko sortu zen, orain dela hilabete derion Mariko Baso sortu da, aurretik genukan ekintza faktoria Aiaraldean. Bueno, ari dira sortzen, eta guretzako leno komentatzen naiz, oso notiziona esate baterako, datorren maiatzean, egingo dugun batzar nagusian, baina iparraldeko lurralde batzarra ere osatuko dugula, eta justu lehen egon gara hitz egiten, bueno, osasungoa euskalduntzeko elkartearen, eta gure arteko harremanak ere nola sendotu, eta pixator nola koordinatu guztion artean. Eta egia da, zuek OE, pues bueno, badago kizuela, nik ezakitemen, nor zainduko gaitu, pues, bueno, zuek ere zaindu berko gaitu zuegu. Osa, nik uste Euskal Gintzak ere behar duela osasun gintzaren presentzia indartzu bat, Euskal Gintza bera ere pixkat zaintzen joateko. Eta, bueno, nik uste gaurkoa bezalako jardunaldiek ere adierazten dugula, hemen puxka baterako gaudela, eoskorra garela, eta guk aurrera egingo dugula, eta gu honea gatozela, prozesu honen bukaeran, oe kantatzeko. Beraz, mila esker, eta eutxiko jarri. Ez dago galderarik. Bueno, azken hitza ez dakit baten bateka agurtu behar duzuen, jendea edo. Ez, jazta, nik agurtuko zaituztet. Bueno, mila antelatzaileon partetik, mila esker, parte hartu duzuen guztioi, jardunaldi hauek antolatzea posible egin duzuen guztioi, eta datorren urtean gehiago, eta hobeto, eta ea koronavirus gutxiagorekin den. Eta maskara gabe.